Margarita me llaman, lore eta landareen mundua. Printze zoriontsua, lehenengo kapitulua. Hiri osoaren gainetik, idulki baten gainean, printze zoriontsuaren estatua zegoen. Urrezko osto fin-finez egina, bi zafiro liluragarri begitzat, eta errubi gorri bat ezpataren ukabilean. Herri guztiak miresten zuen printze zoriontsuaren edertasuna. Haize horratz bat bezain ederra da, esan zuen zinegotzietako batek. Printze zoriontsua bezalakoa izan barduzu. Ez du inoiz negarrik egiten. Ilargia nahi zuelako negarrez ari zen aurrari esan zion amak. Aingeru bat dirudi, esaten zuen Elistarrek katedraletik irtetean. Gau batean, Egiptorako bidean zihoan enara bat iritsi zen hirira. Haizeak bertara eraman zuen, eta printze zoriontsuaren estatua ikustean, pausatzeko eta gaua pasatzeko leku egokia zela pentsatu zuen.